Egunon guztio iritsi da ostirala eta zinemaldia badoa pixkanaka amaitzen. Donostiara etortzekoak bazarete, kontuz, abisu horia itxasadarrean 3,5 metroko olatuak ikusiko ditugu eta. Bai, haizeak ileak tente jarriko dizkigu. Pedro Almodobarren orrazkerarekin amaituko dugu denok. Atzo jaso zuen Donostia saria zuzendariak eta sekulako txalo zaparrada jaso zuen. Lehenengo bere azken pelikula ikusteko aukera izan genuen. Zuzendari espainiarrak ingelesez egin duen lehendabizikoa da. Eta Tilda Swinton eta Julianne Moore aktoreak ditu protagonista. Hain zuzen ere, Swintonen eskutik jaso zuen saria. En paz y muy entretenida por las ficciones que solo existirán en nuestras pantallas. Sé que estoy pidiendo demasiado, pero siempre he sido así, desde que llegué a Madrid en 1970, pretendiendo dedicarme a dirigirme. Zinemira saria, publikoaren saria, ESAE saria, bultzada saria, sari ugari banatuko dira zinemaldia amaitzerako. Baina edizio honetako euskararen presentzia urria ikusita, uste dut txillardegi saria izan beharko litzakeela garrantzitsuena. 2008 urtean sortu zenetik lehiaketaren helburu nagusia euskal soziolinguistikarekin ikerlarien lana bultzatzea eta beste hainbat ikerlari ere euskal soziolinguistikaren eremura biltzea da. Azken finean, euskararen osasuna hobetzeko neurri bat da. Jose Luis Álvarez enparantzaren omenez jarri zioten izen hori sariei. Berez izena baitzen txillardegi. 1929ko irailaren 27an, hau da gaurko egunez jaio zen donostiarra. Etzen gehiago txoria izango, baina nonela. Etzen gehiago txoria izango, eta nik txoria nuen maite, eta nik Guraso euskaldunak izan arren, ez zioten irakatsi eta bere kabuz ikasi zuen hizkuntza 1958an. Eta orduztik euskaltzalea amorratua izan zen. Urtebete beranduago Bilbora joan zen Akademia Nekoetxean ingenieritza ikasketak jarraitzera eta bertan hasiko zuen bere militantzia politikoa. 1952an ikaskide batzuekin batera ekin taldea sortu zuen gerora eta izango zenaren aurrekaria. Eta 4 urtetara Ferrolen soldaduzka egiten ari zela idatzi zuen Leturiaren egunkari ezkutua, lehen euskal novela modernotzat jotzen dena. Soldaduzka amaitu eta Donostiara itzuli zen. 1957an Euskaltzain urgazle izendatu zuen Euskaltzaindiak, eta 2 urteren buruan Euskaltzaindiaren laguntzaileak taldeko idazkari. Ordurako, Gipuzkoako Diputazioan Euskal Literatura eskolak ematen hasia zen. Euskal Eleberriaren berritzailea, 16 urte zerbesteratua, HBko senataria, ospe handiko hizkuntzalaria, Aralarren bultzatzaile, ANV-ren hautagaia, Txillardegiren biografia poliedrikoa da, bere esparru guztietan, bizitza bat euskararen eta Euskal Herriaren alde. Zergatik orain zuen birtute zuen indarrez, orain zuen birtute zuen indarrez, euskara itxaso urdin eta zabal bat izanen da eta guria da. Euskara itxaso urdin eta zabal bat izanen da eta guria da. Txillardegiren obra osoa digitalizatu zuen duela urte batzuk Jakin Fundazioak Gipuzkoako Foru Aldundiaren kultura sailaren lankidetzarekin guztira 1984 idazlan eta 23.511 orrialde daude digitalizatuta. Digitalizazioa 3 urteko lana izan zen, Txillardegiren obra osoa herritarren eskura geratzeko. Ezagutua, zabaldua, kontsultatua eta ikertua izan dadin. Beraz, badakizue, Googleen bilatzen baduzue, erraz topatuko duzue. Epa, Google, ikusi duzu ospakizunetan dabiltzatela ezta? Izan ere, 1988ko irailaren 27an, hau da gaurko egunez, Google aurkeztu zuten publikoki Kalifornian unibertsitateko 2 ikaslek. Denborarekin zerbitzuak edatzen joan zen, konpainia erraldoi bihurtzeraino. Duela 26 urte Google bilatzaile soil bat zen. Googleen zerbait bilatzen zenuenean, emaitzen zerrenda bat agertzen zen, baina bideorik eta irudirik gabe. 2000 urtera arte ez ziren konturatu erabiltzaileek irudiak ikusi behar zituztela bilaketa emaitza batzuetan, eta horren erruduna,
Jennifer Lopez izan zen. Grammy sarien 42. ekitaldian, 2000ko otsailaren 23an, Jennifer Lopez eder agertu zen Versacheren zeta berdezko gasazko soineko bat zeramala. Musikazaleak erotu egin ziren. Googleen bilatzaileak halako kontsulta volumena jaso zuen soinekoaren argazkiei buruz galdetuz, etzen konturatu baitziren irudien bilatzaile bat bertzutela. Eta urtebete beranduago, 2001ean, Googleek bere Google irudiak kaleratu zuen. Jennifer Lopez aktorea abeslari enpresaburu eta asmatzaia. Bera ez dugu sekula zinemaldian ikusi, baina bere senarroia, edo ez hain oia bai, Ben Affleckek duela 13 urte Argo pelikula aurkeztu zuen Donostian. Affleck eta J-Lo elkarrekin egon baino lehen, Affleck Gwyneth Paltrowen bikotekide izan zen. Eta zergatik aipatzen dugun, gaurko egunez jaiozelako Paltrow aktore estatu batuarra. Shakespeare in Love pelikulan egindako lanagatik Oscar sariduna. Horrez gain, film ugari egin ditu Paltrowek. Batzuk The Royal Tenenbaums bezainonak eta beste batzuk Mordecai bezain txarrak. Azken honetan, Ewan McGregor aktorearekin aritu zen lanean. Begira, gaurko egunez, baina 2012an Ewan McGregorrek Donostia saria jaso zuen zinemaldian. Ewan eskoziar aktorea da Star Wars sagaren lehenengo 3 ataletan parte hartzagatik ezaguna Obi-Wan Kenobiren paperean. I Love You, Philip Morris, Angels and Demons eta Moulin Rouge izan dira azken hamarkadetan egin dituen beste film ospetsuak. Eskoziarra dela esan duzu, agian Eskoziako azken erregea, gaurko egunez 2006an The Last King of Scotland Eskoziako azken erregea filma estreinatu zuten. Kevin MacDonaldek zuzendu zuen eta Forest Whitaker, James McAvoy, Kerry Washington, Simon McBurney eta Gillian Anderson aktorek antzestu zuten. Filmak Idi Amin ugandar diktadore genozidaren bizitak kontatzen du. Zeuzkan titulu ugariren artean, bere burua Eskoziako errege gisa aldarrikatu zuen Aminek. Ugandara hori frogatzera joan zen, fikziozko eskoziar mediku baten ikuspuntutik ikusita kontzatzen da pelikula. Eta ze soinu banda ederra. Eta ze soinu banda ederrak entzuten ari garen zinemaldi honetan. Aze gozatua. Adibidez, Arantzazukaiagak Markorako egin duena. Gurean izango ditugu gaur Jon Garaño eta Aitor Arregi, izatez baditugu. Marko lanaren zuzendariak Aze bidaia eskaini digutena. Garañok eta Arregik ondo ezagutzen dute zinemaldia, baina aurtengoa lehenengoa izango da aktore gazte askorentzat. Hoietako 2 izango ditugu gurean, Irati Marin eta Garazi Urkola. Goazen 11ko aktore berrietako 2. Eta Maria Romero Laspirretorriko da. Berarekin aurtengo edizioko outfit look edo jantziak aztertuko ditugu. Alfombra gorriak eskorako ematen du. Gehitu elkarteak zinemaldiaren baitan ematen duen Sebastiane saria ere izango dugu izpide. Baita zuzendari berriak saieko epaimaiak egin behar izaten duen lana ere. Entzuleok, zer esango dizuegu, iraiak 27 ditu gaur eta ostirala da zinemaldia bere azken txampan eta gu hemen prest dagoeneko gure gaurko saioa abiatzeko. Ongietorri guztioi naiz irratira, bigarren kafean zarete. Horrela dantza egiteak lotxa pixkat ematen du, batez ere, ez Garaño eta Arregi hemen daudelako, Oiana Maritorenak enbe dantzaria delako, eta noski, presio pixka sentitzen delako. Oiana Maritorenak enbe, egunon? Egunon. Zu Goiuri gaur ere improvisatu duzu pixka bat? Beti. Goiuri Zeizarandi, egunon? Egunon. Izketan ari zaizuen hau, Inigo Asensio Elurbide gaur bigarren kafeak 827 du, goizak 10:22, eta gaur iraiak 27 gu 3, hurrengo 2 orduetan zuekin bat egiteko asmotan ongetorri guztioi, naiz irratira, bigarren kafean zarete. Hemen gure txatean hasi zaizkigu, egunon gaztia, gaur bai elegante Inigo, bai, gaur zinemaldiko azken saioa egingo dugu, eta, tokatzen zen. Inigo ze elegante, bai, gorka eskerrik asko zurire, Goiuri, hola jungo zea gero kontzertuta? Ze ona, Arregita Garaño, ni handian izan nintzen figurante, jode gorka, zuet, egonetzaren tokia jainkoak deskubritu beharko du. Horregatik Goiurik ez du koreografia bukatu galdetzen dute hemendik? Ez du bukatu estresatuta nagoelako orduarekin. Bagoaz gure gaurko gonbidatu gorkeztera.
els seus amors en una platja sense arena. Vinc allà on tothom es somriu, d'allà on tothom sempre diu... Egiaren bila bizi omen gara. Egiak ematen diolako zentzua bizitzari. Eta egian horrexegatik gezurrak izugarri irakartzen gaitu. Steven Spielbergek Catch Me If You Can zuzendu zuen Frank Abagnale Jr. iruzurgilari buruz. Martin Scorsesek The Wolf of Wall Street, Jordan Belfort gezurtiaren trampetan oinarrituta, eta bi filmek lortu zituzten Oscarretarako izendapenak. Allà on puc respirar i sento... Orain, gure Spielberg eta Scorsese propioek, hau da, Jon Garaño eta Aitor Arregik, iruzurgile bati buruzko pelikula bat egin dute. Marko. Eta nola diren gauzak, film hau ere nazioarteko filmik onenaren Oscar sarietarako hautagaia izateko lehian izan dela. Baina zergatik hitz egin Oscar sarietaz zinemaldian bagaude. Gaur estreinatuko dute Moriartytarrek Marko. Enric Marko ustezko deportatuari buruzkoa. Holokaustoaren biktimen Espainiako elkarteko presidente izateraino iritsi zena. Ariketa egun batean, historialari batek egia deskubritu zuen arte. Egiaz, gezurraz eta tartean dagoen mundua hitz egiteko Garaño eta Arregi gonbidatu ditugu gurera. Egunon, bikote? Egunon. Zer modu zaudete? Ondo. Bai, gustoa. Ondo, gaur zinemaldian pelikula estreinatzeko desiatzen? Bai, dena den estrenoa bihar da guretzako, ez da gaur gehiago da prentxaren Gaur da prentxa, akreditatuak, baina horrek betire urduri jartzen zaitu, esan egia da gaur ikusiko la jendeak eta orduan berez bada estrenoa baita ere. Gertatzen dena da, gu bihar azalduko gala publiko aurrean, orduan zasko, ofizialki biharkoa da. Ofizialki biharkoa da, eta gero gainera aurretik ere jende gehiagok ikusteko aukera izan du. Beraz, ez da lehenengo emanaldiko urduritasun hori pentsatzen dut. Ez, ja badaukagolako iritzi sorta bat edo, eta bueno, posi gaudez, ikusten dugunatik eta iritsi da, eta bueno, esan nahi genuna eta jendea galdetzizune, joa, gustatu zaito beste hau, ikustezu pixkak manejatu dituen kontzeptu daudela horrez. Beraz, bai, baina, bueno, etxien egotiak ere beti matei zolako urduritasun bat. Landutako kontzeptu horien artean daude egia eta gezurra nola ez, baina baita historia eta atzera begira jartzearena zuek beste lanetan egin ohi duzuen bezala, nola iritsi zen Markoren historia zuen eskuetara? Hori jonek kontatuko. Ez dakit horren narratzaile ofiziala bihurtu nahi zen, edo Aitorre gaina beti botatzen. Marko jarri zan moduan narratzaile ofizial bezala. Karo, nik bere jaitu nahi, historia bera, bene eta berriz kontatu. Ez, kontua da, oso historia berezia da, 18 urteia historia honekin. Jorge Gil Munarrizek, gidularia dana, Roxemarekin batera eta guiokin. Eta, lehenengo asmoa zen dokumental bat egitea. Eta hortarako berarekin bildu ginen, hainbatetan, eta dena ondo zijoan, baina egun batean esan zigun, Alemania jo nahi zula, batzun bila, azkenean beha etzan konzentrazio eremu batean egon, baina bai kartzel batean, eta hori demostratzen zuten paper batzuk bilatu nahi zituen. Eta ordu, berakoi kontatu zigunean, pentsatu genuen, hori grabatu behar genula berarekin. Eta esan genion, ea jungintezken berarekin, eta esan zigun ezetz, oso pertsonala zala, eta nahi gozula bakarri joan. Ulertu genuen, onartu genuen, eta dena ondo. Baina, bidai horretatik bueltatu zenean, esan zigun beste zinemagile batzukien juntzala. Eta ez hori bakarrik, baizik eta esklusibitate kontratu bat firmatu bat zuela beraiekin. Orduan, bagenekin gizurti baten pelikula bat egin nahi genuela dokumental bat, hor ja, erabat deskubritu zen alazala, ezta? Eta, gero dokumental hori egin zan, Ipin Enric Marko, iazen ondo dagoen dokumental bada. Dokumental horren zati bat gure pelikulan dago, baita ere. Eta, aztuta genunean proiektuan, horrean, baina hortxe hor, azaldu esan... Usal berean. Bai, gaina ikusi, hemendikan ikusi ezaket leku bat. Bai, mentxe, 20 metrotara dago. Ez que, ala da. Ez que hain gertu egon, entrevista batean. Eta hortxe azaldu esan Enric Marko butifarra batekin eskuan, barkamena eskatu nahian edo, baina batipat, behak nahi zuna zen dokumental hori, berreskuratu idei hori, ez da dokumental bat egiteko gai hori. Eta orduan berarekin bildu ginen, bazkaltzara joan ginen horko jatetxe batera, eta, hasierako harridura hori alde batera utzi, eta bai konbokatu genula gero entrevista batetara, eta martxoan izan zen, Pasairak harri genuen, hor genuen produktora,
eta luz eta zabale egon ginen berarekin, eta material hori grabatu genuen, baina ez genuen inoz dokumentala egin. Eta, bueno, historia oso luzea da, orduan ja hor moztuko, baina bai da agia, momentu batean, esan genuela, Marko berez fikziozko pertsonaia bada, berak sortutako pertsonaia bada, berak ere kontatze ditu gezur batzuk, baino egiekin nastuta, zergatik ez dugu pelikula bat egiten horri buruz. Ezta, azkenean, bueno, itzeteko zuk dituzuen gaiai buruz, ezta, egia, gezurra, bueno. Eta orduan, hori ja izan zen, orain dela 10 bat urte, eta ordutikan dantzan proiektu honekin. Ordutik dantzan, jendeak ezagutzen duen, bueno, batzuk ezagutuko zuten aurretik, beste batzuk ez zuten ezagutuko, baina Markori buruzko informazioa argitaratuta zegoen. Hau da, pelikula ikusi aurretik, badakizu ze gertatuko den, ze hau, benetan gertatu zen. Baina pelikulan lortu duzuen nolabait tentsio uneak mantentzea, hori zaila da, nola egiten da? Ze pentsatzen dut, jakinda, azkenean, ezin dezu spoilerrik egin pelikula honen inguruan, ze dena. Spoilerra badago, ja. Spoilerra badago. Orduan, bazen helburutako bat tentsio hori nolabait mantentzea? Bai, guetzat, hor bazokan thriller kutsu bat edo, ez? Thriller arima bat edo, historia honek, eta nahi genuen nolabait edo hori horregotia, ez? Azkenean, guk esaten dugu lako thriller geriatriko bat edo dala, ez? Azkenean protagonistak 84 urte ditulako, ez? Eta, bueno, badago lako baita deportatuen asoziazioan edo, baina, jende bat adindu bat, normala moduan, ez? 2005an jakinen hasten danein historia hau, baina deportatu 80 urtetik gorakoak zian. Baina, aldi berian, bai uste dugu daukala puntu entretenigarri bat, jenteak esan dikola, trepidantea dela, eta horregati da, ez? Azkenean gezurtero batek edo gezurra handi bat eskutatzen nahi dan pertsona batek nola egiten duen alduen guztiak gezurri eskutatzeko eta aldi berean nola dagoen mehatxu bat edo nahi duena hori erakutsi, hori plazaratu, hor ja badago, esango nizuke, material bat edo oso sinematografikoa dena, ez? Hori da kapa bat, baina gero daude beste kapa batzuk ez, jone komentatu duna, gezurrarena, egiarena, personaje honek daukan, ez dakit, kuadro psikologikoa. Hor, gauza asko zeuden pixkat, thrillerera edo eramaten gintuna. Ez da thriller bat bakarrik, ez? Nik uste drama dagoela horratzean, eta bai dala baita personaje baten argazki bat, ez? Baina, bai, esango nuke bai dagoela hori hor. Aitortu behar dizuegu, atzo arratsaldean saiatu ginela Tolosan butifarra bat topatzen. Nahi honen bromita egin, baina gauz asko daude ikusteko, atzo gauean ibili ginen Markoren screenerra ikusten, Almodobarren pelikula ikusten, gauzak egiten, azkenean butifarra gabe geratu gara. Baina galdera bat bai egin nahi dizuegu, ikusaren artean egongo da Enrik Markorekin dalako empatia sakon bat garatzen duen jendea. Eta hor kontraesan sentsazio batean dagoena. Zuek ere garatu duzu alakorik, personajearekin baduzue, bueno, alako, ez dakit, maitasun puntu bat edo... Bueno, guk hori baino gehiago guretzako importantea zena zen ez epaitzea. Erretxa da epaitzea esatea bida. Gizon honek hau egintzun, gaizki dago, eta ja, bueno, hor gelditu ziteken pelikula, ezta? Eta nik uste pelikulan sartu alizateko, hortetikan pixkat ies egin barretzula, ezta? Eta era berean ez zuritzea. Oso garrantzitsua da guretzako, ezta? Guk esaten dugu pelikulak emozioa alimadu, ez dela berez pelikula emozional bat, eta batipat emozioak ezin du izan markonera, nola izateko. Edo bentsat emozio, ez dakit nola esan, barruko ze hori, ezta? Orduan, nahi genuen pixkat, baita ere, ostasun batetik kontatu historia, baina baita ere, ea lortzen genuen empatia moduko bat, ez da? Berekiko edo... Eta orduan horri izan da pixkat pelikulako niretzako zailtasun handinetako bat, ez da? Nola kontatu historia hau eta nola interesgarri egin eta eraberean nola... Ez zer hori inun, ez? Ez zer hori inun, baina eraberean jakina izatea, ez da? Zein godun pertsonai honek, ze benetan harrigarria da oso komplexo alako pertsonaia hau, ez da? Eta niretzako berez egiten duna da ez dakizula inoiz nondikan jongo dan. Eta ez hori bakarrik, baizik, eta momentu batean ja ikusle bezala, edo pentsatu hori izan gure asmoa, nahi ezula beak ustea, egiten duna ustea, baino ezinezkoa da, ze berak ez du inoiz utziko, egitari utziko, ez da, beak beste dinamika batean sartzen da, beak bere koherentzia propia du, jende gehientxoenaren oso desberdina, baino, esango nuke bere buruarekiko oso koherentea dela. Orduan, horrek ere nola egiteko harridura pizte izu, eta hori oso material zinematografiko potentea da. Bai, nik osatzen empatiarena ez da, eta nik uste dut zinemak badukala gaitasun hori, askotan ez dakizu zela, zergatik, baina
ikusleari edo lortzeko empatizatzea bizitza realean empatizatuko etzenuken jendiakin, ez? Askotan gertatu zaigu, ez? Protagonista igual da mafioso bat, ez da Enric Marcoren kasua, baina bai gertatu zaigu, mafioso bat empatizatzen duzu berakin, eta bizitza realean bere ekibalentia ez duzu jasaten, ez? Baina, bueno, hori interesantea da, ze azkenean horrek eramate zaitu baita, seguramente bizitza realien aukitazkezun hormak, eta esatia benimendik ez naiz pasatzen dago, ez dut nahi, zinemak nolabait jo apurtu itaitu eta igual hausnarketa sakon batzutara edo, ez? Hori da, askotan, bueno, zinemagilea desio duguna, ikusle moduen jaso dugulako, ez? Ikusten dugunean zine hon bat, ez? Zatez, jo, zergatik Markok egiten du hau? Ba, bizitza realien ez da jarriko ginen pentsatzen zergatik esango genuke, gezurteroa da, eta punto, baina gure helburua beti fikzioen bitartez ulertaraztea zer egon daiteken. Ez empatizatzea, baina bai ulertaraztea esatea baitu. Zergatik? Ba, igual maitatua nahi dulako sentitu. Igual danak egin dugu nolabait, ez? Askotan komentatzen dugu, danak egin dugu nolabait edo askotan gure realidadea makillatu ezain beste, noski, baina. Eta, bueno, hori gustatzen zaigu, ez? Sakontasun horretara saiatzea iristen. Empatizazio horretan, bueno, ez guztiz empatizatzeko berarekin, edo errealitatera erabat etortzeko, niri iruditu zait behintzat ikusterakoan, familiaren trama oso garrantzitsua izan dela, ez? Zezuk entzuten balin badezu soilik Marko eta bere ikuspuntua bakarrik ikusten balin badezu, ba hori gertatzen da, ez? Azkenean amaitu dezakezula zuritzen bere irudia, baino hor alabarekin eta familiarekin dagoen drama hori, uste dut horrek erasko laguntzen duela. Esan dezakegu pelikula badela pixka drama familiarra baita ere? Bueno, bada, izan daiteke, bentsat, edo behar bada ez pelikula osoan, baina bai momentu jakin batean oso garrantzitsua bihurtzen da, ezta? Ze baita ere, da historia hau nola bizitzen duen protagonistak, baina baita ere inguruko jendeak, ezta? Eta ze suposatzen duen beraientzako. Eta gaina, suposatzen duen hori oso desberdina izan daiteke benetako deportatu batentzat edo familiekontzat, ezta? Ze azkenean, pertsona bati edo beste bati zerbait desberdina eskaintzen diezu. Zuk baita ere, ezta? Eta orduan jasotzezuna ere desberdina izango da. Eta hor ere badago, ezta? Azkenean, Marko dalako, denak ditu gure berzio desberdinak. Ni behar desberdina naiz zurekin, era batean naiz zurekin eta desberdina naiz berarekin. Danek egiten duen zerbait da, ezta? Eta orduan horrek ere erlazioak aldatzen ditu eta baita ere, bueno, bizitza bera, ezta? Eta orduan, jakina, eremu intimoan gauzak desberdin bizitzen dira, eta hori ere erakutzen egin nuen, ezta. Nola batzutan ere ez da erresa, ezta. Olako situazio baten aurrean, hori ere epaitzeko erresa da, ezta. Nik hau ingo nuke edo ez, bai, jarri zaitezu situazio hortan, ezta. Hainbeste denbora berekin konpartitu ostean. Orduan, hori ere, mai gainean jarri nahi genuen. Bukaeran, kazetari batek aipatzen du entrevista batean, ez goratzen zein kazetari den, baina akaso egiazko entrevista bada gainera. Bueno, lan hau da denok barruan dugun gezurti horri buruzko lan bat esan dut berak, ez? Liburu bat idatzi du, eta todos llevamos un embustero dentro, egia da, ez? Hor dago, baina era berean, Enric Markok hori oso mugara eraman du, ez? Bai, hori da. Mugara eraman du, baina rekonoziblea da. Ezatezu, azkenean, esentzian, hor dagoena gu nahi dugu sinistu, gauza askoz taz gain, hor badago mediopatia ziurrenik baita, behar bat mediotan ateatzeko, eta zu epizentroan egoteko, eta mirestua izateko, ez da, niz berak esaten du momentu baten ez, Marko berak esate zuen, da hori pelikulan hartzen da, sartzen nintzen leku baten, eta esate zuen jendia, hori deportatua da, jendeak begiratzen zizun, ez, mirestu. Baina, muinean igual da hori, maitatu sentitzia, behar hori ez. Maitatua sentitzu nahi dut ez. Eta horrek, nahi dugu sinistu horrek eraman zuela pixkat horretaraino ez. Osea, azkenian beak bere bizitza oso bizitza normala eta estandarra zeukan, grisa esango nuke baita ez. Eta gero, batien da, pixkat bat Don Quixoteren mobida hau, ez? Esatezela, bueno, ni nahi zau, eta nahiko nuke izan beste hau, ez? Eta hori tentagarria da, ikusten desunean, martxan azte zaila jartzen zure historia, azte zaitze egiten, ondo hitz egiten duzu, jendiak sinisten dizu, eta batien nola gelditzen duzu hori, ez? Porque ikusten duzu, da miretxiagoa zaela. Baina, aztu gabe oso larria dala egintzuna, eh? Bai. Karo, hori dena egia da, baina hor bat gauza bat kontuan euki behar da. Benetan deportatu bat egontzala, eta berak
deportatu horren izatea lapurtu zula, ez Hori da da. identitatea Suplantazio bat egon zen, suplantazio bat egon zen, Enric Moner, ez da, eta hori niretzako oso larria da, zerbait da. Amaitze aldera mutilak, eurrengo konpromesurako ere tartea egin behar dizuegulako. Bueno, hainbat ekoizleekin egon gara aste honetan, tartean Ander Sagardoi berarekin, Markoren inguruan ere aritu ginen. Zinemagileak nahi ditu, nahiko erraminta bildu, nahi duen pelikula egiteko. Pelikula egin zitekeen dokumental modura, askoz xumeago, egin zitekeen, bueno, beste formato nolabait sotilago batean, baina sentsazioa daukat, nahi zenuten pelikula egitetik oso gertu egontzaretera baliabideei eta ez, faktura teknikoari begira erabateko pelikula bada, eta hor ere, pentsatzen dut, zinema zuzendari bezala gozatzeko espazio bat izan duzuela, ez? Nik esango nuke baietz, azkenean jendea galetzen dugu, ez da, 2006an izan bazen dute pelikulari berdina izango zen, ez. Azteko orduan ez genuen gaitasunik fikziozko pelikula bat egiteko. Gure lehenengo fikziozko pelikula, 80 egunen izan zen, 2010an eta kostata ateratako pelikula zen. Ez da, gero orain etorri dian gauek, behin esperientziagatik eta dena alakoa, baliabide gehiago ditugu eta horri esker pelikula hau egin ahal izan dugu. Eta nik uste, bai, nahiko gertu dagoela egin nahi genuen horretatik, idean genuen pelikula horretatik, ez da? Eta orduan, bai esan, privilegiatu batzuk, dudik gabe. Dudarik, bai, eskenean beti egon daitezke gauzak, ez da, baina zinema oso garestia da. Oso garestia da, eta orduan neurtu behar duzu nun dauden bataiak. Zatuzu, hau behar dugu, horrela kontatu eta beste hori. Eta zentzu horretan, pelikula historionek behar zuen hori badauka. Eta bai, oso posi gaude. Eta gaina oso posi gaude daukan punto fikzioa izan da ere, ikusiko ikusleak ez, baina baita indiegu keinua, baita hasieran izan behar zen dokumentalari, ez? Bai, eta metazinema keinutxo batzuk ere badaude. Eta horrekin posi gaude, ze azkenien nola batu du, 18 urtetako ibilbidea, ez, proiektu honek. Aizu entzuleok, gaur ostirala, arratsaldeko, edo gaueko 10etan hobeto esan da, printzipalen Antzokizarrean izango da emisioa, bihar larunbata, Belodromoan, itxiera ekitaldi berezi horretan ere, arratsaldeko 7 laurden gutxiagotan, eta larunbatean bertan, Antzokizarrean berriro, gaueko 11 laurden gutxiagotan. Emisio sorta gautiarra. Bai, eta gero kontuen izan urriaren ez. Horrik uset urriaren laban ez. Azaroaren 8an estrenatzen dela zineareto honenetan. Hori da, beraz, ez parimo dugu zinemaldian gaur eta biher ikusteko aukera, zinema aretoetara azaroaren 8an. 8an, hori da. Bikote, gaur konpromisoen mordoa daukazue, eskertzen dizuegu, guretzat tarte hartu izana, jarraituko dugu topatzen, zine aretoetan, zine jaialdien festetan, eta nolabait txalotzen Jon Garaño badela, lehen dantza ipatu dugu, nolabait Euskal Zinemako dantzaria. Hori ere, aitortu behar diogu. Saiatzen ga, eskerrik asko. Jon, Aitor, mila esker eta kakapila pelikulekin. Eskerrik asko. Eta entzuleo, gaueko goizeko 10 eta 50 minutu ditugula, gaueko esaten ari nintzen, gaueko emisio ederrak izango dituelako zinemaldi honek, bagoa ze aurrera hementxe naiz irratian, ze oraindik maite duten tarteari ere lekurik ez diogu egin. Trouble been dog in my soul since the day I was born. Dendena kontatzen hasiko gara, entzuleok, gaurko saioa astera zijoala, goizeko 10:05, nire ohiko ordenagailuak jarak egin du. Hola, damba. Ez zuen seinali jasotzen, ez zen lotzen kamarekin, ez zen lotzen soinu mailarekin, ez zuen aurrera egin nahi. Eta zorionez beste bat bagenuen, baina hori izan dira izerdi batzuk, dena birkonfiguratu, ohiko gauzak non zeuden topatu, musika iturriak jarri, baina, egin dugu eta Garañotarreki behar bezala entrevistatu ditugu, naiz eta, esan dagoa, uste baino berandusiago hasi garen, entzuleak badaki, baina, lehen esan dizudan bezala, atzo Almodobarren pelikula ikustiko gehiago itxaron genuen. Bai. Barkatu. Bai, ez, han izan nintzen ni eta... Nere zaizu dela. Ez, bai, atzo kontatu nizuelako ez, bapatean, 20 minutuko etenaldi bat egin zutelako. Eta zeratik? Han hasi zen jende austutzen. Hori gauean? Bai.
Baina zergatik. Bueno, ekitaldi izan zen, eneko sagardoik zuzendu zuen ekitaldi hori, ondo, maixuki, txukun, polit, eder, bideoak, Almodobarren ibilbidea, Tilda Swinton agertu zen, Almodobarri paso eman, honek bere hitzaldi eman zuen, Tartetxo Balden ere entzun dugu, akaso berriz ere haren hitzak entzuteko aukera izango dugu, eta hasi zen ura ustutzen, eta eta nigui, ze pasatzen da hemen, eta koktela eta privilegiatuen egoerak, baina antxe berolatzea egiten zuen, kursaleko baten 42. lerroan negoen ni, azken sarreratako bat harrapatu nuelako, eta antxe zai, etenaldi hola xelebre xamarra, baina tira. Bueno, maite duten tartearekin egingo dugu horrera, gure gonbidatuak jarraituko dute poliki-poliki iristen, esan da bezala, laizzer izango ditugu gurekin, hain zuzen ere, etorkizuna nolabait ordezkatzen duten bi aktore, Irati Marin eta Garazi Urkola, biak ala biak ikusiko zenituzten dagoeneko nonbait iraganean, baina, tira, guazenen denboraldi berriarekin ere, hariko gara laizzer. Baina maite duten tarte hauen honetan, Oiana Maritorena genberi eskatu behar diot, zein bere maite duta? Bai, esan, hola, prestatu gabe bezala nator, eta hortxe nire zalantzak dauzkat zer esan, zer ez esan. Maite dut oro har zinemaldia, baina badaude zinemaldiaren baitan maite ez ditudan gauza batzuk ere, eta uste dut horiek ere aipatzea zenbaitetan komeni dela. Bueno, adibidez aurreko unean, ni solasaldietako sailean nago, eta, bueno, pelikula bat lauterdietan geneukan, eta gonbidatuek abixatu zuten, bueno, erlazio publikoetako pertsonak abixatu zuen, eta 10 minutu barru iritsiko zirela, hau da, 10 eta 20 bertan egotekoa ziren, eta terditan hasi bartzan. Bueno, eta 25, ez ziren agertu, deitu nion, bai, hementxe gaude paseo berrian, oraintxe iritsiko gara kotxez. Bueno, iritsi ziren, pelikula hasi eta 10 minutu, bueno, pelikula hasi behartzen ordua, baina 10 minutu edo gehiago beranduago. Barkamenik inork, ez zuen esan hor. Eta itxusia, oso itxusia iruditu zitzaidan. Ze bat, jendea zaidago, pelikula bat ikusteko, eta, karo, aurpegi eman behar duena ni naiz, barkamena zinemaldiaren izenean eskatzen duena, baina behintzat lantaldeko erlazio publikotako pertsona horrek duintasuna edo zerbait eukitzia esateko barkatu, komplikatu zaigu badakit 1000 gauza gertatu daitezke, baina gutxienez zerbait esatia, bai, oso itxusia iruditu zitzaidan. Eta holako gauzak, gure artean, oro har oso harreman ona dago, sail ezberdinen artean, eta baina uste holako gauza zaindu behar direla. Eta gero, zinemaldiak, eta pentsatzen dute hemen, zinemaldi alternatiboari buruz aritu zinetenean Markel Ormazabalekin, agian ateako zela gaia ere, iaz ere hemen elkarrizketatu genuen okerrezpanago sos arrazakerian lan egiten zuen pertsona bat, eta zinemaldian aukera ematen zitzaien pertsona egoera zaurgarrian zeuden pertsonei zinemara joateko eta bar. Uste dut pixkat elitista badela zenbaitetan zinemaldia, eta ni zinemaldiko txikitatik izan naiz sarrerak erosi dituena, eta baina uste dut 9,50 € edo sarrera egotea, 3 eguneko erosi behar izatea sarrerak publiko arruntarentzat deskontu bat lortu alizateko, uste dut horrelako gauzak ez direla bat ere onargarriak, are gehiago esaten duenean bere zuzendariak, inoizko zinemaldiri garestiena izan dela, bueno, uste dut hor, nien naiz alfombra gorriaren oso zalea, eta ze luzea egiten naizen, egunon, baina uste dut garrantzia gehiegi ematen zaiola ze famatu etorriko diren eta horri guztiari, uste dudanean beste gauza batzu direla garrantzitsuagoak, are gehiago esaten denean zinemaldi honen ezaugarri nagusia bere ikusleak direla. Uste dut zinemaldiak zaindu egin behar dituela gehiago ikusleak, benetan beraiei direlako zinemaldia posible egiten dutenak, uste dut, eta ez hainbeste izar. Orduan, bueno, uste dut hori ere esan nahi nuela. Eta esan duzu. Eta maite dut zinemaldia, eta maite dut bertan lanean aritzea, eta badakit gastu batzuk, egon behar direla, esan nahi du soldata, jende asko dago zinemaldian lanean. Baina, bueno, bagian koktelak, guri botila miserable bat ez digute eskaini, esan nahi, 10 egunetan lanean zaudenean, baina koktelak badaude, festak badaude, hotelak, kotxe. Bueno, uste dut, bai, aldarrikapen txikitxo bat. Ondo, gu maite dut egin jarraituko dugu, eta gure bi gonbidatoi eskatuko diogu euren maite duta zein den. Beranduago, pentsatzen utziko dizugu, Goioritani aurretik joango naiz. Eta pentsatuko dute zer da maite duta. Maite duzuen edo zer.
izan daiteke zinemaldiarekin lotutakoa, izan daiteke horrelako aizeteekin, ez dakit itxasoa arrotuta ikustea, gauza ederra da hori. Zuek pentsatu eta lasai denbora hartuko du, eta beste gozat pentsatu beharko duzuela, Ister, ze diamantezko gosaria tartearen gonbidatuak gaur zuek izango zarete, eta Grons jatetxeak gosari zoragarri batera gonbidatuko zaituzte, beraz, laizzer iritsiko zaizuen menua, eta bertan aukeratu izango duzue, zer nahi duzuen. Gauzat esango dizuegu, askatasunetik aukeratu, erabat, baina arrautza benediktinoek badute nolabait bere sona, gure diamantezko gosarien tarte. Eta nahi baduzue bikoitza eskatu eta guk jango dugu, arazori gabe hori ere. Bazpare. Oian atzo ze gertatu zitzaigun, ez oso ondo ari zara. Edurne Azkarate iritsi zen patinetearekin, berandu, bustita, tasirik ez zuela lortzen, eta orduan, entrevista ere, ez dutu xamar. Ez, baina izan genuen gosaria ja, entrevista osterako, eta entrevista ostea huerdik, amabiak ziren. Bueno, Imanol Edurne eta Irurok, gauzat esan dizut, oso zinematografiko. Urte amaieran estrenatuko dugun film labur baten zuzendaria, ekoizlea eta protagonista, egon ginen Gronsen gozaltzen hori bai diamantezko gosaria. Eta arrautza benediktinoak, Jo, baina hori ez esan, geho nik ezin dut hori egingo. Juri, urrengoan zu eta bio jungo gea. Bai. Ez gintuzten gonbidatu? Goze naiz. Bai. Goiuri, zena zure maite duta? Arrautza benediktinoak esaterako. Ez, nik maite dut eza. Eta badak izan, marmarka nabil. Aste guztia daramat nahiko marmarka, baina sekulako maite dut eza daukat. Bai, aserrenago munduarekin. Aserrenago jaurlaritzarekin, eta aserrenago osakidetzarekin, eta aserrenago Imanol Pradales lehendakariarekin. Aserrenago. Badakizue, etorri dela zinemaldira Johnny Depp, jendeak asko maite duela Johnny Depp, eta hemen alfombra gorria jarri zaiola, ez? Oianak esaten zuen izar haundien modura koktelak eskaini zizkiola, eta dena, eta bueno, Johnny Depp atzo joan zen osakidetzara, han dauden umeekin egotera, ez? Jack Sparrowen jantzi eta umeekin egotera joan zen, eta argazki mordoa atera zituen, ze ziur naiz argazkilaririk ez balego, ez zela joango. Eta argazki pila bat atera zituzten, eta osakidetzak eta... Ze suspikazia mota da. Eta osakidetzak, ez dakit ez, 50 horriko posta eskaini dio Johnny Depp jutagatik osakidetzara. Imanol Pradalesek ere zorionak eta eskerrik asko Johnny Depp eta Jack Sparrow, eta mundu guztiak txalotu Johnny Depp, eta ia esan horrela, ez dakit. Ze, nik hemen bi arazo ikusten ditut. Lehendakariaren arduragabekeria bat da. Johnny Deppen inguruan dakiguna jakinda. Eta seguraski jaurlaritzarena osakidetzak horrelako ekimen bat martxan jartzea. Baina akaso, gogorragoa iruditzen zait pentsatzea, gabinete osoan inorrek ez dakiela Johnny Deppen jarrera horien berri. Bai, ez, eta Rebordinosek ere ez daki, gonbidatzen duenean zinemaldira, bai. Tururu. Ze gauzak, Bai. Kuriosoa... Hala, hortxen ere aserrea. Kuriosoa da bizitza. Baina gustora nago hemen, ez? Oraindik ez dizu esango gure hurrengo gonbidatuak nor diren.
noski, streamingez jarraitzen ari zaretenok ikusiko dituzue, baina ez dizuegu esango. Esan dezute. Esan dut. Aurretik esan dezu. Esan dut. Ez du importa, lasai, sorpresa. Irati Marin eta Garazi Urkola, egunon eta ongi etorri. Eskerrik asko. Zein da zuen maite duta? Ez daukazu egu bezain sakon jarri beharrik, ez daukazu lehendakariarekin sartu beharrik, lasai. Nik adibidez, benetan maite dut, lehen esan dudan bezala, naiz eta badakitan honek kostan arazoak sortuko dituela, aizeteek eta bestelakoek, baina itsasoa olako arrotasunarekin ikustea, 4 metroko olatuekin, bada leku eta adi entzule, leku seguru batetik, eta itezte paseo berrira joan olatuak ikustera mesedez, arren, baina, igual Urgul menditik edo Ulia menditik, ikus ezakezu itsasoa ikuskizun zoragarri batean. Horregatik, galdetzen dizut zuei, zein den maite duta? Nik uste nire maite duta baita itxasoak indalotuta. Nahi gustatzen zait itxasoan bainatzea, baina edozein urtarotan. Osea, otxailen, pues, me encanta. Jotea otxaileko, ez olako egun baten, baina otxaileko eguzki pixka daun egun baten, hor, pila bat gustatzen zait. Eta entzuleari izan behar dugu, otxaila martxoan muga hori da urteko momenturik hotzena itxasoarentzat. 12 gradu raspatu, 11 bederatzi, 11 zortzi, hor, azala... Otxaila esaten bezala, azaroa, urria, abendua, urtarrila, baina asko oso gutxi, osea, igualitet hilabeten behin, edo bilabeten behin, edo 3 hilabeten behin, baina asko gustatzen gauza bada. Baina baldintza eguzkia da, zaipatu duzu eguzki pixka dagonean, edo euriarekin ere gustatzen zaizu baino hartzea. Euriarekin orokorren ez egiten, baina igual da txikitan sartu ziatelako behin beldurra, baina igual entzuten beste gabeniez bainatzeko uretan, euri pixka ditezun momentutikan tximista bat altzetaitela euri itxasorak, igual egia daztakiten ez meteorologa. Ez da oso egia, uste. Hori da, umetan denok pairatu dugun digestioaren kontua bezala. Irati, ez zaitez piztinan sartu, bazkaldu eta 3 ordutan. Horrelakoa da. Uste dut, nire naiz meteorologoa, baina tximista batek erortzeko ekaitza behar duela. Eta Euskal Herrian ekaitzik gabeko euri ordu asko pasatzen ditugu. Bueno, aurten xinimiriak sartuko naiz orduan. Zure, Irati? A ber, nik esango nuke, eta igual oso generala da, baina bizitza erromantizatzea. Naiz, adidez, iluna barra baten aurren esiritzen dana, eta ezakitola musika lasaia jartzen duna, ez eta nire pelikula ezela. Ze musika jarriko zenuke hortarako adibidez? Habitu aldera hona, Billie Eilish adibidez, usta ez da asko. Hola, bere abesti lasaia horrelako momentuetako. Eta hori, eta gero asko usta ez zait ere idaztea, ez da jartzea hola como profunda, ez da holako dramatismo hoi da... Gusta ez daitena nahi. Ziona ez, dramatismo hori kontzientziatik egiten bada, zozora garria da. Bano hau pixka dramatizatzera. Dramatizatzea ez da beti gauzak txarrera eramatea. Kontrakoare izan daiteke. Iluna Barrau, Billie Eilish, eta nire kuadernoa, eta pixka dramatizatzeko luma esango dugu, ez? Big boligrafoa beharrean luma batekin ari zara, zera, esango dut, ni oso zali izan naiz beti kuaderno batzu noin izena ez da torkit. Ez da egitzen kuaderno. Moleskine. Hori da. Moleskine batekin, luma, zoragarri. Eta egiten dituzu gauzak por la trama esaten dena. Hau da, zure bizitzari drama gehiago jartzagatik, erabakiak hartza, adibidez norbaitek esaten dizu, Irati joango gara bihar Erromara ze dago 9 eurotan hegaldi bat gauerdiko, ordu txikitako 4etan, eta esaten duzu, bida, pereza matetit, baina venga, por la trama egingo dut. Egiten dituzu lokoak. Ez zehazki, zenaiz, pertsona, eski justo gea. Ni naiz oso pertsona perfekzionista eta dena antolatuta eman behar duna. Orduan, nik uste baita, nahi gabe dramatizatzen dutela, ez? Ateratzen naizenen ere orden horretatikan, orduan, dator dramata, hoi potentziatzen. Igual dela gauza txiki bat, baina... Nik beti ukidut gauza atola pixkat dramatismo honekin lotua buruan, eta ez dut inoiz egin, baina Iruñan ikasten nuenean, handik bueltan, badago lekun berri pasata segituan kartel bat jartzen duena, Paris 860 kilometro. Gutxi gora bera. Eta beti fantasiatzen nuen, oraintxe? Parisia, segi. Dena zuzen. Dena zuzen, Iruneraino, handik Lapurditi barrena jun, gora, japa, da Parisaino. Eta Iluna barrerako, bertan hau? Barkatu, egun sentirako bertan zaude. Egun sentirako bertan zaude. Hau arratsaleko 8-9 Iluna barrean, ez ez, jazta gau guztia Pariseraino da. Ez dut inoiz egin, baina beti ikuidotor buruan pixkat fantasia modura.
Orduan esan, bueno, igual ez dirren beste. Igual enaiz zein romantikoa. Igual romantizismo ondo, baino. Aizue, segituan izango dugu boletinerako, gure informazio tarterako txanda, nik maite dutarekin amaitzeko, kontatu behar dut nire maite duta, eta nire maite duta da, entzulen artean jakingo duzu, askotan igual kontatu dudalako, duela 3 urte gaurko egunez, iraiaren 27, zori gaitzeko batean nire lagunmin batek, nire kuadrillako kide batek bere buruaz beste egitea erabaki zuela. Eta orduzkeroztik, askotan bildu gara, badaukagu arekin nolabait egoteko espazio bat, eta ez zailerri bat, eta horrek ere, ematen dit poza oso leku paketsua delako, baina urtero gaurko egunez geratzen gara lagun batzuk, eta inguruko batzuk, nire lagun Borjaren bikote denarekin, ozenarekin, zena, ze Borja ez dago, ez da. Eta poza handia ematen dit, elkartze, baina batez ere poza handia ematen dit, duela aste 2, nire lagun Borjaren seme-alabak, Lorea eta Julen, gure laborategien egon zirela Tolosan irrati trasteekin jolasean, antxe aurrera eta atzera, eta Julen engainatu dugula gure hurrengo fikzio sonoroan parte hartzeko. Behar genuen, ume baten ahotsa, eta nire lagun Borjaren semeak hartuko du parte. Eta izue, ilusio berezia egiten ditze, egun hartan agobiatu egin zan, eta ez zuen nahi egin, pakean utzi genuen, baina handik egun batzutara ama galdetu zion. Izu, Julen, zerbait esan behar dugu Inigori, ze egingo dugu, nahi ez du joan ara eta egiten dugu, ikusi zen nola egiten duten, edo bai, ama pentsatu dut, eta bai. Pentsatzen dut, urrengoan lortuko dugula, baina bestela ere, saiakera hutsak eta bera eta bere arreba han gurekin ikusteak, ematen talako poza, eta nola baite, zure lagun bat ez dagoenean bere ingurukoak ondo egotea da, inezakezun goza bakarra, eta haurak ondo ikustea, goza polita da. Goizeko 11 dira eta bagoaz azken ordukoaren bila estudio zentraletara, bertan baitugu gure lankide Saloa Badiola. Saloa, egunon? Egunon, bai. Guazen azken... Irudi berantzuteko aukerarik ez dugula, aurrera egingo dugu, gaurko bigarren kafe honetan. Goizeko 11 eta minutu bat, eta maite duta bota dute gure bi erromantikoek, esango dugu, hori badutela amankomunean, eta beraz maite duta ezagututa, eurak ere gehiago ezagutzera gatoz, edo batez ere, eurak gu gana hurbiltzeko baliatu dugun aitzakia bera. Bagoaz aurrera, goizeko 11 eta 2 minutu. Aurrera egin nahi dugu, baina entzun nahi nuen entzun nahi dudana, eta naiz gai entzuteko, beraz saiakera egingo dugu, berriro. Guazen 11. Bizitza zukutu. Bizitza zukutu. Gure arteko festa bezalakorik ez da. Dantza eternalean, etxean zein kalean. Elkar bana dezagun, gaur gure pozalagun, batera gaur da egun. Bizitzaren maitalei, dantzata kantu zale. Zuekin itxuan harmonia zoriontsuan, maitasuna partekatzen, laguntasuna loratzen, euskara oratzen. Bizitza zukutu eta ez gelditu, maite duzun hori. Zinema, telesaiak, azken urteetan, telesai asko ere ezagutu ahal izan ditugu Donostia Zinemaldiaren baitan. Iaz, adibidez, bere 10. urteurrena ospatzeko, emanaldi berezia egin zuten Belodromoan Goazeneko lagunek. Euskal Zinemaren galan, aurten Sua Enparantzak, Elena Iruretari Irizar saria ematean esan zuen bezala, aktore gaztei horrelakoetan parte hartzeko aukera ematea ederra da.
eta gu gaurkoan ere horixe egin nahi izan dugu. Horregatik gonbidatu ditugu esan bezala, hementxe ditugu Irati Marin eta Garazi Urkola aurtengo goazeneko 11. denboraldiko aktore berrietako 2. Zemu zabeten eskak? Bueno, ni pixkat urduri, Pixkat urduri, bai. Bueno, gaur egun potentea gutzako. Seiterritan egingo duzu, ezta? Aurkezpena belodroma, baina uste dut ateak ja 5etan edo irekiko dituztela, jendearentzat 3.000 pertsona egongo dira bertan. Bai. Zer sortzen du horrek urduritasuna? Bai, urduritasuna kuriositatea de baita, nik uste aurreko larun baten egon nintzanan orkestako kontzertun egiten dana, eta nego nahiko beran, eta hola begiratzen honatzea, eta esaten hon, haien, eta ostiraren nengo gara hor, ez dakit zegoan egia esan horren beste jenden horren aurkeztea zerbait. Bueno, nik komentatzen nahi, beldur gehiago ematen dit, ez holtza gaina igotzea, baizik eta eixerita egotea, atala ikusten. Ikusteko aukera izan duzue? Ez, gaur ikusiko dugu lehenengo aldizu baita. Bueno, ikusi egun gutxia, rodaje egunetan, konbotikan, ez, pixkatola, igual errepikapen txiki bat, ez, baita zuk ikusteko zure burua kanpotik, baino... Oso gutxi. Ez dugu sekuentziaik ikusi oso ikan, behintzat, ez da bat, ezer. Nik gehiago ikusi dut bestena igual, ni grabatzea juna horretikan, bestena ikusten azura pixkat, baina gurea, bakoitzak berea, ezer orduan da pixkat, como haien, nola... Zerrera izango du, zerrera izango gainan ere pertsonaiak, zein nun, ontan, zebazkenen, udara guztaren beste grabatzen da, horren azkar grabatzen da, gero esten zula, orain ze ikusten deun. Baduzu horrela egindako zerbait ikusteko gogo berezia, sekuentzia honekin, ez da gustura geratu nintzen, edo alderantziz, hau asko gustatu zitzaren, eta ea nola geratu den, baditu zuela momentu kutxunak. Nik uste biak gaina, nik bazkat sekuentziak, daukatela gogo asko bizitu nitulako, superpolitxak eta dauzkatela gogoan, baina beste batzuk xatezula, ai ama. Hau igual, toma baten itezunat xatuela, ondo, eta zu nola ondo. Nola ondo. Eta hoiek, dakizula toma bakarrean dijoaztenak eta zuetzinala launeko unen gustora geratu ez,
erdin nahiko elkarrekin ibiltzen gehan, ja ematen digu aukera pizte ikusteko. Zer datorren. Zer datorren, bai, Gua indikan pixka patatzen geha de desapercibidas, baina ja kaletekan junda bueno, koronume guztik ja ez dautzen, gainontzeko guztiri bai, orduan geratzen gaituzte, eta ja pixkat ikusten goaz, bueno, zer suposatzen duen, eta guere hortikan balen bagatu ja bideoklipan gatikan, edo aplikazionik ikusi dituzten bideon gatikan, eta hola ere ja tokatu zaigun ikustu gara hontan. Igual ezakite oso ondo, karo, pertsonaiak ez dituzte ezagutzen, eta ezakite oso ondo, baina begiratzea dituzte hola, pixka zeharka, ustetzu berria zehala, eta gaina beste kere esatu dute, bai, hau berri dia, hola, pixka testigoa pasatzeko. Eta nire aste honetan, justu atzo eta aste honetan baita gratu zait ere biumekin, ja bakarka jutene baita. Hola, bideatu, eta iti dezula hola bideatu bat, ez hola, gurasun bati, bazenikoa da? Hala, jo, eta bideoklipan gatikan, edo hola, igual askotan hila oso desberdin jarrita, ez ez, jo, oza, no sé, zenbat aldiz ikusote dute dola, gehatzeko ja zure aurpegiak. Aurren gaitasunen artean ere badago, ez, detaile txikiekin geratzea, eta... Konta egoze pixka pertsonaien inguruan. Iratizu izarri izango zara, ez da? Eta zu garazi Oiane. Kontatu pixka bat, eta gero nola izan zan kastina edo? Beitu, izar, bueno, ere izenak esateun bezala ez, pixka dijoa, bueno, musikari profesionalan mundutikan, ez? Bere gurasok ezagunak dira mundu hortan, eta orduan beak txikitatikan akademikoki ikasi du asko musika, biolina, pianoa, bueno, dena abesten du, konposatzen du, eta, bueno, pixkat dijoa udalekura, bueno, lagun berriak egitera ere, ze, bueno, pixkat bizi da, bere gurasoek eskatzen diotenan menpe, ez? Pixkat autoexigentzia eta perfekzionismo hori lotuta. Eta hori... Identifikatzen zara berarekin pixkat, ez esan zure perfekzionistarena esan dutu. Bete gaina, behitu kastina zitzeiten, bueno, ustetik iguala izan zela, baina hasieran bializizkiguten 3 pertsonai berrienak. Eta 3ak egin genitun, ez? Eta hortan, bueno, oso perfil diferentek dira 3ak. Eta nik irakurri nituen 3 separatak, justo izarrena izan zen nahi nun azkenekoa. Porque, nik beti nahi izan, ez dakit, la mala, o kontrakoa, bai, porque beti baita, beti esatiate aurpegi oso, como de txintxoa, ez dakit, eta bate irrabia batzutan. Orduan, hori, egin genitu 3ak, eta gero ja deitu ziaten bakarrik izarrena egiteko, eta hor, bai, egon ginala 6 neska finalista edo, egiten, bueno, bakizue beti tramatan bikoteka dijoaztela, orduan beste pertsonaiarekin, beste 5 o 6 pertsonekin, rotatzen. Eta holaxe. Bai, de hecho, azkeneko astinetan nik ere egin ditun finalak egin ditun bai Izar eta bai Oiane. Biak, bai. Baina nire kasun, bueno, Oiane da neska bat dazkana gauzak oso argi, eta argitasun hortan daka oso garbi sukaldari izan nahi dula. Eta orduan egingo du bai edo zen gauzta sukaldari izateko eta sartzeko nahi duen eskoletan eta nahi duen ibilbidea iteko. Baina, etxen, ez diuzten gaiek sukaldatzen, tal, gaina, daka oso paseo como haundia, orduan, bueno, dijo hau dalekutara ere, en parte, saiatzea, kozinatzea, gaina, beni beti sukaldatzea zaten, baina, kozinatzea da euskeran. Ikasi dugu. Eta bai, kostatzait, ikasi dugu kozinatzea. Hendik eta ibizka, bueno, bale, eta, bueno, aventura asko biziko ditu, eta bastante, bai, trauma aventuroso okiko du, eta kastinak dagokionez, nahi gaina, bueno, hasieran, ekatzi do zerbait egontzan gemailekin, eta bidalizizkaten hasieran manex eta joritzen kastinak egiteko. Eta nik ez denun, bueno, ondo joritzen zait. Eta gaina idea zinen, seguru hauek, eta bai, bi hauek, eta ikasi nituen eta prestatu nituen manex eta joritzen kastinak egiteko. Eta horrekin agertu zinen baitara? Edo abisatu? Bezperan idatzi ziaten, esanet naztu ziala, eta pasezkaten beste 3 pertsonaiak. Eta gaina bezperan lan ez gotzen ezatopen hori, eta ikasi nituen 3 separatak, eta jo nintzen kastina, eta zen, bueno, nekinoa, eta benganakanakin, eta alik eta gehien prestatu nituen bezperan aldunen. Eta hor jo nintzen, eta gira da niko janei hasiera baten, kasinu, baina, bueno, hortikan pasatzen zura bezala, como, bueno, ez dakit, izan daiteken hau, gira da ere separatan, ez zala oso garbi agertzen bere pertsonaitatea, edo bere trama, edo bai, ez zanak egin
nabarmentzen orduan jurintzan, eta gero bai egiteko momentun, izan zen, ala, ke guai hau. Eta zeitun, gero esan zioten zeitun, jaiko zuten esan zela como bera da, baina ez zuten como habitu. Orduan gustora zaudete bakoitza zuen pertsonaiarekin. Bai, bai. Gogoz? Bai, pixkat ikusteko orain. Bai, eske da pixkat kontradiktorioa, ez? Osa, bai, gogoak, hombre, noski. Baina gaur gaude pixka beldurtutan nintzat. Bai. Eta... Gero ziur gozatuko duzuela. Gainera, nik askotan ikusi izan zaituztet lagun taldean, aktore taldean, eta ikusten da hori batez ere lagunak zaretela, oso harreman politia daukazuela, eta gero hori nik uste dut pantailan ere argi geratzen dela, ez? Eta gozada bat zuek hor alaitasun hortan eta ikustea. Bai, a ber, uste dutakan gauze politienetakoa dala, azkenen udara guztia pasatzen dugu elkarrekin, eta bai aktore taldean, baina bai ekipo guztien ere azkenen kamarakoekin, makillaje eta pelukeriokin, jantzeteikokin, denekin egiten dugu oso arma polita eta izan da, eske familia bat. Bai, azkenen denak egoera berdinen gaude, ez? Pixkat espres da, ez? Grabaketa hau, eta azkenen nerbi horiek eta aurrea emateko bata bestakin gaude, bestela desmadre bat bihurtzea dena, eta nik uste horrek lagun talde handi eta politxoa sortzen dula. Ze ondo. Lagun talde eta politorik gaur ikusiko dugu, Jana. Eta gero telebistan noiz hasiko da? Azaroan. Bueno, gero ja azaroan. Azaroak 15 buelta hortan dago ostiral baten, ez dakit oso ondo. Oso ondo? Agenda nola dan. Gaur entzulea gonbidatu beharrik ez daukagula, ez da? Ez dago, bai. Entzuleok iritsiko da, zuek lasai, iritsiko da. Bikote mila esker, gozatu gaurkoa, orduritasun hori joango dira pentsatzet beste emozio batzutan bihurtzen, eta gauza bati ez egin nuko. Dramatizatu, erromantizatu gaurkoa, eta hori da, egin egarra lasai, eta kontatuko diguzue beste batean nolagoa izan den. Oso, eta eskerrik asko. Entzuleo, goizeko 11 eta 16 minutu ditugu eta bixi egingo dugu aurrera gure hurrengo gonbidatua agurtzera. Izan ere, gonbidatu mordoa daukagu gaur zuekin elkar banatzeko eta gauza interesgarri pila kontatzeko, beraz, zaudete gurekin hementxe Naiz Irratian eta segituan aurkeztuko dizuegu, gurekin izango dugun urrena, hain zuzen ere, gurekin izango baita Aritz Dendategi. Bagoaz aurrera, Naiz Irratian, bigarren kafean. Keep calm and bigarren kafea. Duela 25 urte, 2000 urtean, Geitu elkarteak Sebastianes saria sortu zuen. Zinemaldiko LGTBI film onenaren saria. Lehiaketan dauden sail ofizialetako edozeinetan, lesbianen, geien, transexualen eta bisexualen balioak eta errealitatea hoberen islatzen dituena. Pelikulen artean, aniztasuna erakusteko garaian gabeziak ikusten zituzten, eta horrexegatik hasi zuten 25 urte dirauen elkarlan bat zinemaldiarekin batera. Lehen pelikula irabazlea Ces Geiren Krampak izan zen, eta azkena berriz, Estibaliz Urresolaren 20.000 especies de abejas. Kimetatik 2013an gainera, Sebastiane Latino saria sortu zuten. Urteko pelikula latinoamerikarren artean, aniztasuna hoberen islatzen duena saritzeko asmoz. Aurten, Brasilgo Baby pelikulak eskuratu du sari hau. Aurtengoan, 14 dira Sebastianes saria eskuratzeko hautagaiak. Eta Geituko kidez gain, Eneko Sagardoi eta Ana Castillo ere aritu dira epaimaikide lanetan. Gaur bertan, arratsaldeko 7:00 jakingo dugu zein den pelikula saritua, baina aurretik, sariaren 25. urteurrena ospatzeko 120 batemon par minut.
120 taupada minutuko pelikula eskaini zuten joan den igandean, eta platzer bat izan zen bere aktore nagusia, Nahuel Pérez Bizkaiart, eta bere zuzendaria Robin Campillo aurkezpenean egotea. 2017 urtean pelikula hau askoren bihotzetara iritsi zen bezala, saritutako beste hainbatek ere horixe egin dute. Eta gaurkoa zein izango den jakiteko irrikitan gaude. Agian, honen berri emango digu Aritz Dendategik, baino ez dakigu seguru. Edo, arratsaldera arte itxaron beharko dugu. Egunon, Aritz, zer moduz? Egunon, zer moduz. Ondo. Zinemaldia zer moduz dijoa? Ondo, nekagarria, interesgarria, baina oso ondo, oso gustora. Pelikulak ikusten eta ondo. 14 esan dut ikusi dituzuela. Hori da, 14. Gehi, ez dakit arterik duzuen beste bat gehiago ikusteko. Oso gutxi, oso gutxik gogoa, bai, baino ez oso gutxik. Baina bai, 14 eta bi genuzkan, bi serie, Lehiaketaz kanpo, Jo adikto eta Kerer, kasu horretan. Eta ondo, junda guzta politia izan duzue? Ondo junda, baina ez dizut esango zeinek irabazi duen, saiatu zera, baina ez. Nahi nuen, jarraitu pixkatea zirrikituzen bat aurkitzen nuen. Arratxaleko 7 jakingo dugu orduan. Arratxaleko 7, gero esango dugu nun, baina horrengo gera arratxalean. Oso ondo. Eta konta iguzu pixka bat, nik aipatu dut duela 25 urte hasi zela sari hau, eta ikusten zenutela pixka bat, hori, errealidade batzuk ez zirela agian, ez, pantailan edo zineman hainbeste ikusten, eta ikusi zenuten, sari hau sortzeko behar hori. Nola izan zen hasiera hori? Hasiera hori, asoziazioko elkarteko jendeak hasi zuen, batez ere zinemaldian kolatan. Horregatik da gure kartela urten kola bat. Kola diverso bat. Nola atera zan kolatan? Batek esaten zu nolako pelikulak dauka personai bat ez dakit, eta horrela izan zen, pixkat eta horreneko selekzio hori horrela izaten zen. 25 urte beranduago, zinemaldia berarekin gaude elkarranean, eta behar horiek 25 urte pasari da, eta legeak eta errealitateak ere asko aldatu dira. Baina garaile batean ez zegoen gaur egungo legerik, eta beharra zegoen, orain ere bai, baina garai horretan horrela izan. Sebastiane, izenak badu bere zergatia, ez da? Bai, Jarek Jarmaren filma, 1976ko filma bati egiten dio erreferentzia. Aha. Zergatik, konta dezakezu pixkat? Filma hori txuribeltzean dago, Sebastiane Santuaren irudia dauka, eta, hortik hasi izan pixka bat, hiriaren eta hitz joku horren hildotik. Eta esan dugu 14 pelikula aurtengoan, baina gero horrez gain Sebastiane Latino saria ere sortu zenuten 2013an. Sebastiane Latinoren funtzionamendua ezberdina da, ezta? Bai, guztiz ezberdina da. Zinemaldiko Sebastianeren selekzioa Donostiko Zinemaldiak egiten du, eta guk ikusi eta epaitu egiten dugu. Sebastiane Latinoarekin guk ikusten ditugu urtean zehar, normalean urtarriletik maiatzera arte, kan sartu arte, kaneko pelikula sartu arte. Egiten dugu shortlist deritzon bat 5ekin, eta abuztuan ematen dugu. Azaltzen dugu zein dan irabazlea. Eta Donostira balin badator edo ez, hor dago gakoa batzutan, ematen dugu saria. Lehengo urtean Madriden eman genuen, aurten pelikula bera ez dago, Baby, hemen, zinemaldian, baino sortea auki dugu eta Kaetano etorri da zuzendaria jasotzera gure egoitzan. Hori aipatu behar nuen, justu aurten zinemaldian bertan ez dela egon Baby pelikula. Ez egon, baina Kaetano hemen inguruan zebilen eta sorte hori auki dugu. Baina pelikula bera, Espainiaren estreinaldia Huelbako zinemaldian ustedet izango dela, baina ez dakigu seguru oraindik. Sebastiane, zeinek irabaziko duen ez dakigu, orduan ezin dizut galdetu zer den baloratu duzuena pelikula. Zer den baloratu duten igual, bai, ez? Baina agian horren zertzela dan bat edo ez dakit. Baina bai, zertan
Ba, hori gero galetu nahi nio, baina lehenengo Baby. Hau da, zinemaldiko proiektzio sorpresa bezala. Aste guztian dakigula ze pelikula izango zen, eta gaur jakin dugu, gaur. Baina, pues hau ere, zertzela atxoren bat ematen badigu, gero jendeak espekulazioak egingo ditu, baina ja, ordu gutxi falta dira. Saiakera ona egiten ari zate, hiruron artean hemen, baino sentitzen dut... Baina ez, horregatik. Sentitzen zara, hiru kaleko zakur katuaren inguruan zaunkak abalo duzela. Horrelako zerbait. Ez broma da. Baby dena, jakin hori badakigunez, Babyren kasuan adibidez, zergatik eman diozue Sebastian Latinosaria aurten? Zer da ikusi duzuena pelikula honetan? Ba, begira, Brasilgo errealidadeak dira, klase sozial desberdinak daude, nola bizitza aurrera ateratzen duten persona konkretu batzuk, momentu konkreturen batean, eta berak reflejatzen dituen balore horiek gustatu zaizkigu asko. Gogoratu behar dugu, Baby kanen egontzala, sail ofizialea, baizik eta sail paralelo batean, quincena de realizadores deitzen dana, eta bere aktoreari eman zioten aktore honenaren saria, sail horretan. Beraz, pelikula gomendagarria ere pentsatzen dut. Bai, oso gomendagarria. Eta gero, zenbat zarete adibidez epaimaikideak aurtengoan? Ba, epaimaikide momentu honetan, gera gehituko bazkideak, eta Ana Castillo eta Eneko Sagardoi. Dauzkagu epaimaikide berezi profesional bezala. Hori zerbait berria da azken, ez dakit iaztik edo duela 2 urtetik, ez da? Bai, orain dela 2 urtetik hasi ginean egiten, bai, Bida, nik ez dizuet ez zer esan nahi, ze gaina gero zure iritziak agian nerea lokaztuko du. Hori da, eske hori gauza oso personala da, nik pentsatzen detena agian ez dezu zu berdin pentsatuko, edo bai entzun nahi dut nerea eman baino lehen zurea, ez dakit. Dinamika batzuk sortzen dira. Konplizitate batzuk ere bai, eta benetan polita da. Zu 2017an, egon zinen epaimaikide bezala? Entzun da Oianaren. Oiana, entzun egiten zaitu. Barkau, iruditzen zaitu. Agur bikote. Baina beti gainera. Oituta nago mikrofona agian batzuta muteatu iten diatela, baina hemen ez. Bai, eta urrundu ere egiten duzula buru, baina gero mikrokasko egin nola gauden, ba oso zaila da. Gure laborategian gaudenean, eta zune mikrokasko berdina egiten du. Dena entzuten dizugu, Oiana. Harrapatu zaituzte. Mendik aurrea, atentu zibiliko naiz horrekin. Ez, galdetu nahi nizun, ea 2017an zu epaimaikide zinen? Ez, kasu honetan ez, ni Sebastianekin kolaboratzen hasi nintzen argazkilari moduan, eta garai horretan nik argazkiak egiten dituen, Donostiako Zinemaldian,
Eta bai, 2017an argazkiakin egon. Aha. Nahuel etorri zanean, Bai. Nahuelek jaso zuen gure saria, berak, personalki, eta nik egin nituen argazki batzuk. Gero izan da antolakuntzan sartu naizena, pixka bat beranduago, baina garai horretan argazkilari. Galdetu dio 2017koa, lehen aipatu dugun bezala, 25. urte hurrena ospatzeko 2017an sari hau jaso zuen pelikula eskaini zutelako aurrekoan, 120 taupada minutuko, edo nik gogoan dut gainera pelikula hori kursalean ikusi zana, eta zenbat unkitu ninduen, eta igandean zuzendariak Nahueli esan zion bezalaxe, berari esker eta bere bihotza eskaintzeari esker egin duela pelikula uste dut, Nahuel nik hor deskubritu nuela, eta izugarrizko lana egiten duela pelikula hortan. Beira, itzilten ari zea, eta olio ipurdia jartzen ari zaiz, ze benetan da, bai, ez dakit, da pelikula bat, lehengo igandean ezin izan gelditu. Baina edez. Baina bai, proiektzio hau prestatzeko orain dela 3 hilabete ikusi nuen berriro pelikula filminen, eta asko ikusten nuen berriro, eta, bueno, VIH-aren inguruan da, sidaren inguruan, 80-90 hamarkada Parisen, non jendea benetan bakarrik hiltzen zen. Gauza asko entzun ditugu 2020tik aurrera, koronavirusarekin jendea bakarrik hiltzen zela, baina inorrek ez zuen komentatzen garai harretan jende oso gaztea bakarrik hiltzen zela, inungo laguntzarik gabe, eta oso gogorra izan da. Generazio eta generazioak izan dira. Gomendatu egiten dugu ikustea, ez da filmina aipatu duzu, beraz nik berriz ere ikusteko aukera aprobetxatuko nuke. Pentsatzen dut beste plataformaren batean ere agian egongo dela, baina filminen seguru dagoela eta benetan hunkigarria da. Aizue, goizeko 11 eta 31 minutu ditugula, uste dut aurrera egingo dugula, gonbidatu gehiago ere gurekin iristeko, aspaldiko partez ikusiko dugu, ikusiko du entzule, ikusten ari gara, Maria Romero Laspiur, baina esandakoa, itxaron beharko dugu, saiatuta, eta hemen pixkate zakurraren moduan ibilita ere, ez dugu lortu gaur jakitea, ez da zertzela da txiki bat ere, baina aritzen dategi berdin maite zaitugu, naiz eta eskerrik asko. Eta mila esker nahi duzunean hartuko dugu bigarren kafe bat. Hori da, eskerrik asko. Eskerrik asko. Gero arte, agur. Badator 72. zinemaldia eta bigarren kafean indarrak Gronx jatetxean hartzen ditugu. Zurriolan, kursalaren pare-parean, zinemaren izarrak nazioartekoak dira, baina janaria bertakoa 0 kilometrokoa. Goizeko 8:00 gosariak martxan dituzte eta baita guretzat ere. Euskal zinemaren izen handienek Gronxeko gosariak dastatuko dituzte, diamantezko gosariak tartean. Sukaldea etengabe zabalik gaueko 11:00-etaraino. Zurriola etorbideko 6. gozatu zinemaldia Gronxen. Pretty woman, won't you pardon me, pretty woman? Itxasoak aztura du zure izena gurea zen. Entzulea konturatuko zen, denbora luzea igaro dela Maria Romero Laspiur gure uinetan entzuten ez genuela, baina bueltan da, eta laiztara azalduko dugun egoera baten ondorioz, bueltan izango da, golpe txikitan, tarteka, hilabetean behin, batzutan etxeko goxotasunetik, ze Maria Romero Laspiur, ongi etorri aspaldiko partez, etxeko giroa nolabait ari da goxotzen pixka bat. Bai, eskerrik asko, hemen bueltan. Bai, pixkat, gainera da niretako programari, ez dakit, gehien gustatzen zaidana. Zinemaldi parean, ez dakit, lehengoa, niretzako beti izaten da lehengoa, denboraldiko lehengoa. Orduan, bueno, hemen, posti pixkat urduri. Etxetik ere urbil, etxetik Maria, horrein borrokan. Bai, etxetik urbil, eta, bueno, bai, hori pixkat urduri, ze azkenean hainbeste denbora torri barik. Ja, baina, bueno, betikoak eagu, Bai, hori bai.
Osa, etxia moduan. Hemen betiko ez den bakarra zuzara. Baina guk ez dugu ezer esan. Irudietan ere ez duzu ezer arrarorik nabarituko, Maria betiko moduan ikusiko duzu, beraz guk ez dizuegu ezer esan goizu. 26 minutu guerdik 12etarako, oraindik ere gurekin izango dugu Maria Romero Laspiur, gurekin izango dugu Izebene Oñederra, dagoeneko iritsi da gure estudiora, beraz, uste dut bixi-bixi egin behar ditugula azken kilometro hauek, helmuga marrara bidean, baina hasteko hortxe iruditan ikusten ari gara, atzoko gala berezi hori, Almodóvarren La habitación de al lado filmaren proiekzioarekin batera, izandako Donostia sariaren entrega hori. Pedro! Atzo zuten egin, bideo baten ikusi genuen. Baina, bueno, ikusi nituen protagonizetako batzuk, ikusi genuen pelikula bera ere. Bai. Ez da egiten bora asko daukagun pelikularen inguruan hitz egiteko, zen Maria Romero Laspiurrekin looken inguruan hitz egin nahi. Outfitak. Bai, a ber, azkenean nik uste dut pelikula komentako dugula, ze merezi duela uste dut. Gainera, atzo jo nintzen pelikulan estrenalira bebai pixkat, gaur netorrenako ona, eta pixka komentatzeko... Azkenean, Almodóvarren unibertso hori oso berezizia da. Eta azkenengo pelikuletan pixkat, negoen pixkat hotza. Madres paralelas ezitzaidan asko gustatu. Bueno, ez dakit ez? Eta oingo pelikula pila gustatu zitzaidan, eta orduan, pixka gogoanekan ikusteko bebai aldaketa hau Hollywood mundura hurbiltzea, ez? Azto gure lankide batek, Aimar Erkiagak, ez dakit antenan esan zuen edo ez, Maite Bidarte. Esan dezakegu, bai, esan zuen antenan ez da, bale. Berari gustatu zitzaiola, ez zelako batere Almodóvar pelikula. Ba, nik uste ez, nik uste oso Almodóvar dela, baina beste finura batekin. Osa, Hollywooden sartzen zarenean bai beste unibertsoa da. Eta nik uste bai, beran lokalizazioak ez da berdina Madrid bat retratatzea edo New York bat retratatzea, ez? Piskat biekin ator bat, ikusten dut, piskat beste Almodóvar bat, ingeles ez eginako pelikula, aktoreak, eta bai. Baina era berean, eta aipatu duzu zuke Madres Paralelas, ez hainbeste hortik, baina Amor y Gloria, Los Abrazos Rotos, pelikulen intimitate hori edo, bai ikusi nuen atzo pelikulan, naiz eta estetikoki eta, bueno, badaukan Almodóvar desberdin batetik, ez? Nik uste bai dela eta ez dela aldi berean akaso. Bai, hori da, azkenean nik uste dut hori dela, pixkat Almodóvar beste espazio baten, New Yorkeko estetika minimalistago baten, ez da Madrid punki, eta hamarkadetako Madrid punki hori, baina koloreak hor daude, pixkat suabeago, pertsonaiak ere, intimitate hori edo daukate, eta nik uste pertsonaiak berak ere hangoak dira, horrek ere nahi ala ez aldatu egiten du pixka bat. Beraien jaskera ez da berdina, zelan jasten den. Hori da, hemengo emakume bat, edo New Yorkeko emakume bat. Bebai pertsonaiak ez, idazleak dira. Ez du jasten berdin idazle batek edo herrik handarra batek. Horrek bai aldatzen du, ez? Baina nik uste pelikula batere korala ez da. Almodóvarren pelikula askotan oso interpretazio koralak ikusi izan ditugu. Bueno, olako dispendio aktoral bat, eta pelikula hau bi aktoren paperean sostengatzen da, eta sekundariotxo batzuk agertzen dira hortik. Oso sekundario politiak, Bai, baina nik uste nuen, bi kiloma ikusten nuenean nolabait repartoan, bueno, beste paper protagonistago bat, edo gehiago izango zuela, egia esan pelikulari buruzen ekien ez, atzo itxuitxuan sartu nintzen, eta egia da, bi protagonistatetik aratago papel oso anekdotikoak direla. Hori da, pixu gehien daukate Tildak eta Julianek daudela biak zoragarri, batez ere niri Tilda, nik uste dut merezi duela nominazio bat Oskarretarako, dagoelako bereziki, berak dauka pelikularen pixu handiena, eta Tilda beti dago ondo. Pasote. Tilda gaizki ikustea arraroa da. Tilda dago ondo boomer paperean geratzen denean ere. Nola? Ode Julian geratu zen boomer paperean. Julian izan zen. Hor bihotzaren
Keinua egiten lehengoan hemen Donosti. Ez, pentsatzen nuen beste asunto batengatik esaten zen. Galderarena, erantzunarena. Bai, galdera erantzunarena. Ez, bai, orduan ez errez. Ez bai. Ez egitzeinek egin. Zinemaldiko argazki sesio batean, argazki saio batean, uste dut horrela izan zela, ez dakit Imanol gogoratzen dena nik hontaz, Julian Moorrek horrela egin zuen bihotzarekin, bi eskuak erabiliz, hau pixkate, ez dakit, 90eroagoa edo 2000eroagoa izango da, eta uste Tilda Swintonek zuzendu zuela Julian, bi atzekin, nolabait, aurreko mendean jaio garenok dirua irudikatzeko erabiltzen genuen keinu horrekin bihotza egiteko. Atzo kontauz estaten hori. Ez nekien hori. Bihotzaren gesto hau. Atzoko alfombra gorria oso berez esan, Tilda Swinton gekagun, eta Tilda Swinton beti doa ondo. Beti. Berak ja, beran gorputza, beran arpegia, da hain berezia. Da androgenoa, baina gero dauka toke bat oso elegantia, orduan, oso dotoria, orduan, ja edo zer gauzaken ondo dau. Eta gero beti aukeratzen ditu, bere look minimalista hauek, pelikuraren aurkezpenerako aukeratu zuen traje holan arroxa palo lan suabe bat, baina gero abaniko bat sartu zion, eta jatoke horrekin ematen dio look guztia, baina arroxa kolore hori oso Almodóvarren paletakoa da, orduan beti hori gino hoiekin, ez? Eta gero estreinaldirako eraman zuen Chanelen trajea, beltza holan pixkat epokako traje bat moduan. Neri etortzen jatan burura beran estetika Orlando pelikulan. Ez dakite Orlando pelikula ikusi dezuten. Bai. Ez Harry Potterrena, da Virginia Woolfen novelaren pelikula, eta hor epokako jantziekin eta gertzen da, eta ez dakit zeba, etortzen zitzaidan burura pixkat bera, ez? Bai. Pelikula hortako erropekin, zan pasote soinekoa, oso berezia, egia da Almodóvarren estetikatik pixkat kanporago, baina ala eta guztiz esan bat ere txarto geratzen. Eta Almodóvarren jantzia zeiru ditu zaizu? Oso hemen gure atzean ikusten ari gara, eta bere traje urdinarekin, kolorea pila bat gustatu zait. Bai, ez gainera atzeko gorriarekin, Almodóvarren pelikula baten estetika, kontraste hori gorria eta turkesa horren artean. Eta, gero Venezian irabazi zuenean Lehoia, zeraman traje arroxa. Orduan, jolasten du pixkat, beran kolore estetiko hoiekin, arroxa, turkesa, beti gorria Almodóvarren pelikuletan beti oso presente dago. Pelikularen aurkezpenean bera fraka gorriekin zoan, bai. Hori, pixkat gino hori egiten, eta 2 kiluen goren jantzia aurkezpenean, Atame pelikularen gorria, gero, beran... hola lotuta. Zeukan tira batzuk, gorrea batzukin lotuta. Pixkat hori, estetika Almodóvarren presentzia, pasarelan esan behar nuen, alfombra gorrian, ez? Eta, asko gustatu zitzaidan, egia esan, atzoko gabea berezia zan. Ez du aipatu Eneko Sagardoi? Eneko Sagardoi, presente daukat, baita. Eneko Sagardoi beti ondo, ze beti arriesgatzera joten. Beti ondo. Hala ere, badago, look horretan puntu retro bat, ezta? Daukat puntu bat, pixkat pelikularena ere. Ez, pixkat, irudiz monje. Apaiz jantziaren, ez dakit itxura horiek, ez, kolore hori marroia, tunika. Badakigu zeinena den, jantzia? Ez daki zeinena den jantzia, ez, baina toke hori dauka. Eta eneko beti iruditzen zait ondo doala, ze arriesgatzen duelako, ez? Ez da olako betiko trajarekin. Beti. Zinemaldiko Maria Romero Laspirren parte hartze guztietan Eneko Sagardoi ondo kokatzen du. Ez egia da, beti komentatzen degula ez emakumen erropa. Baina gero eta gehiago, gizonezkoak arriesgatzen dute gehiago janskerekin, eta guai da, azkenean segaitzik mutia jonbia diabetiko traje beltzarekin edo urdinarekin.
badaude aukerak, eta nik uste dut aukera onak, hori, pasareletan, inspiratuak, edo nahi desun gauzetan inspiratuak, alfombra gorrietarako. Egia da, azken aldian bebai, asko ikusten direla zapatillak, ez, trajea zapatillekin, nien nahi oso zapatilla zalea, baina, bueno, bebai da pixka eta helatzea, ez, eta kontrasteak sartzea, eta ikusi dira baita Donostiko estreinaldietan, ez, trajea zapatillekin. Galetzen unea bagenekin enekoren jantzia zeinek sinatzen zuen, zeinek egin zuen, ze ikusi dugu enekok askotan euskal diseinatzaileen aldeko apustua egin duela, eta hori ere gustatzen zaigu begiratzea, ez? Ea zinemaldian egon den euskal diseinatzaileen presentzia. Egia da, kostatzen dela pila bat topatzea aktorezak edo aktoreak euskal diseinatzaileen erropekin. Nik uste dut bai asko, tortzen direla beraien lukekin ja prestatuta, estilismoak edo ja lehenagotik, eta gehienak izaten dira diseinatzaile garrantzitsuak edo ospetsuak. Baina orain, jakin dezazuen, badago Zarautzen neska showroom bat egin duena, eta Ines, eta adibidez, estreinaldi askorako, Jon Plazaola beti joaten da hemengo diseinatzaioekin, Goazenekoak ere joaten dira beregana, eta uste dut ari dela sortzen hemengo asko berarekin aritu izan dira jazten azken aldian. Eta zinemaldirako nire proposatu zidelago. Eta eta saiatzen da, ondo dago, saiatzen delako hori bertako diseinatzaileak bilatzen, eta pixkate sinergia hori sortzen, ez, aktoren eta diseinatzaileen artean. Adiez, hemen ari zaigu kontatzen, Maite Bidarte lankidea, han erredakzion fondotik barrezka ikusten dut, bidalizkit biargazki, eta Eneko Sagardoiren luka, bada No Country for All Men pelikulan Bardemen irudian inspiratutakoa. Horrazkera eta guzti. Beti dago, beti hori da, zinema eta estreinanen arteko konexioa. Badago puntu hori, bai. Eskerrik asko Maite Bidarte, gorko gozari irabazi duzu Bronxen. Ez que look hori, no es país para viejos. Para viejos. Oso berezia da, nik uste Bardemen, lookerik olan. Maria, almodu barretik atera behar dugu, baina oso denbora gutxi daukagu. Uste dut, datorren astean bideoz badima da ere, beste tartetxoa tarteko dugula zurekin lasaiago dena aztertzeko, zeizeben oin ederra ere zai daukagu, nahi dugu berarekin azken minutu hauetan egon, baina alfombra gorritik pasaden guztitik, zerk eman dizu atentzioa edo zer azpimarratuko zenuke? Kau, eske gauza gainera urten alfombra gorria oso garrantzitsua izan da, aktore eta, bereziak etorri dira, Kate Blanchett etorri da, etorri dira Penelope eta Bardem, baita estreinaldi, lehengo galara, Bardemeri premioa eman ziotenean, adibidez, Belle Epokeko puntu hori zeukaten Penelopen Chaneleko soineko horrek. Penelope eta Chanel beti elkarrekin, Claro, da irudia. Chanelen irudia da, Penelope. Eta gainera soinekoa zegoen eginda galarako. Bai. Eta Kate Blanchett beti ere pasote, super dotore. Kate Blanchett da hain diva. Hain diva, bai. Hori, beran Armaniko traje doratu horrekin ere pasote, esango nuke. Gainera, berak aurkezpenean zeraman txaketa fraka bakeroen traje hori, Belle Epokaren kutsu horrekin, pixkat kursala, ez dakit, iruditzen zitzaidan oso ondo zegoela lokatuta, ez? Adibidez, zelan neukita zekan kontuan, zelan Donostiko garaioiek, edo, hori etorri zitzaidan burura, eta bebai traje hori txaketa, fraka traje hori, bazeukan Belle Epok kutsu hori, eta egia da, oso arronagola keitetaz, ze bera etorri zen traje berdinakin, etorri eta jun zen, traje berdinakin. Bi gauzak arri zituen. Traje hori eta soinekoa. Zetarako gehiago. Ez que hori egiten dugu besteok, ez? Gehiek baita ere. Errepekatu aldegu, ez? Nik bihar ezkontza badaukat eta hor nabil iraganeko mix bat egiten. Claro, ezkontzetan errepekatu egiten. Ezkontzak asko dute nostalgiatik. Claro, gero, akzesorisua alatzen dituzu, eta listo. Itxasbelarrak txalupak kostalde osoa dago.
Eta zer gehiago, Maria, gero sakonduko dugu, esan dago, datorren astean tartetxoa hartuko dugu, lasai eta luze aritzeko, baina zer gehiago azpimarratuko zenuke, edo zer daula atentzio eman dizun besterik? Bueno, betiko moduan beltza da kolore nagusia, ez? Alfombra gorri gauetan, soineko beltzak, traje beltzak, eta batez ere, aurten ikusi dudan gauzan, ogolan gauza bereziena izan da, traje beltz oversize agertu dela pila bat. Pila bat. Bai, pila bat. Egia da pasareletan ere badaudela modan jartzen ari dela, ez? Traje horiek pixkate 80. hamarkadako forma horiekin, ez? Sorbal handiekin eta pixkat oversize figurarekin. Eta bai, Isabel Huppert, Monica Bellucci, Namjan Hinrich, ez? Erabili dituzte traje beltz oversize hauek. Pasarela, estrenaldi desberdinetan. Orduan nik uste dut, igual izan dela pixkat tendentziarik markatuena. Eta, bueno, soineko beltzak bebe ikusi ditugu pila bat. Patricia López Arnaiz, Diorren jantziarekin, Esther Esposito, ez? Bueno, pixkat gainera bera alfombra gorrian ere, dei handia dukana, ez? Nahiko influenzerra da, bai. Influenzerra da, bai, aktorea baino influenzerra da. Eta gero, beba iruditu zitzaidana, kuriosoa, esan La Virgen Rojaren estrenaldian, bueno, denak zoazen beltzez, eta txakur bat zeukaten pasarelan. Bai, hori etzait bat ere gustatu. Hori da, egonda pixkat horre polemika, txakur gainera, koiare bat, lepoko batekin. Txakurrak ez dira osagarriak. Claro, osagarri bezala, ez dakit pelikula ez dut ikusi, ez dakit pelikulan agertzen den pertsonai bat gehiago den, baina iruditzen zitzaidan pixkat pasatu zirela pixkat estetikaz. Maria Romero Laspiur, jarraituko dugu esan da bezala aste honetan lasai eta sakon, hala ere, geratu gurekin mesedez, oso interesgarria baita azken minutoetarako daukaguna, eta hartara gero besarka bat emateko aukera izango dugu. Azken 10 minutuak zinemaldian berezi eta hain atsegin egin zaigun bigarren kafe honetatik. Alfombra gorria, pelikulak, jende ospetsua, sariak, denetarik du zinemaldiak, baina jakina sariak emateko hori erabakitzen duen talde bat ere, behar da, zinemaldiko sail bakoitzak izan ohi du bere epaimaila. Eta beti sail ofizialekoari garrantzia ematen zaion arren, beste sailetakok ere ez duten lan makala izaten. Aurten adibidez Horizontes Latino sailean 14 film izan dira hautagaiak eta New Directors edo zuzendari berriak sailean berriz, 12 hauek guztiak eta agian besteren batera ikusteko aukera edo lana izan du Izebene Oñederra zinemagileak, bera izan baita zuzendari berriak saileko epaimaikide beste 4 pertsonekin
behar du, eta filmetik aratago argudioak ez dute elukete pixua izan beharko. Ez da, gaina eragina badu aurkezpena, ze aurkezpenean bai egoten gea, aurkezten dute, ikusten duzu pertsona horrek nola hitz egiten duen. Lehenengo hitzak dira pelikulaaren ingura, baina egia esan badu eraginik. Bueno, gero ikusten duzu oso ederra iruditu izun pertsona horrek gero pelikula ikusi eta gian, ez, egia da, eragina ez dela inbestekoa. Baina, bai, akordatzen zea aurpegiarekin, gorpuzkerarekin, nola. Ez que, egia esan lehenengo pelikulak egin dituzten zuzendariak dira, orduan igual ez dute beraien posea publikoaren aurrean hain gertuta, hain estudiatuta, hain. Orduan, bapatekotasun espontaneitate hori interesgarria da. Harrapatzen zaitu. Ipatu ditugu sarreran Horizontes Latinos eta zuzendari berriak badirelako ez, sail ofizialetik aratago, bereziki gustoko ditugun bi espazio, ez? Pentsatzen dut, zuzendari berriak atal guzti honetan, guk gauza batzuk ikusi ditugu, zuek denak, ez dakit aurrikusten dela nolabait, zetorkizun datorkion, hamarkada honetan zineari, muestra txiki bat da, noski, zinema zuzendari asko daude, baina ez dakit ze sentsazio utzi dizuen, orokorrean, egoten ote diren epai mailan olako komentarioak, usta ona, urtengoa, maila ona, edo ez, egoten dira horrelakoak? Parra egin du, izabenek ez dakit? Ez dakit, ez, aizate ardoarekin, konparazioak egiten goizeko ordu hauetan, ez dakit zer pentsatu zuen. Uztaren gatik. Bai, eta leheno Kataren historiaren gatik. Egia esan bai pentsatu izan dugu, ia, badakizu, sari ematen diozunean, sari bat ematen diozu, agian balioko duena aurrengo pelikula bat egiteko. Eta pentsatu izan dugu momenturen batean, zeinek gustatuko litzaiguke beste pelikula bat egitea, bigarren pelikula bat edo hirugarren pelikula bat egitea, ez? Osea, zentzua badu horrela pentsatzea irabazlearengan, ze historia gustatuko litzaiguke beste modu batean kontatuta, modu garatuago batean, baina zein buruk gustatuko litzaiguke beste pelikula bat egitea. Eta bai, ez da bakarra izan, eta agian ez da modurik egokiena irabazlea topatzeko. Aipatu beharko genuke baita ere, zure film laburra ere zabaltegin izan duzula. Etorriko da eta zure behiak izango ditu, kimoaken ere sailkatuta eta kasunetan zuere, epaitua izango zara nola baita. Bai, ez dut uste. Azkenean animazio labur bat da. Eta, tokatu zait lehenengo egunetik, oso majoak dira juratua, justu zabaltegikoa, eta ideia hori, urrutitik, zuketanik ez dugu hitz egin, baina ari hitz egiten, baina ideia hori de labur bat izatea, best konpetitzen ari da, lehiatzen ari dena luzeekin, ez dakit nola esan, ez da, enaiz oso lehian ikusten. Baina, bai, egia esan oso ederra da jende horrek, oso garrantzitsua den jende horrek, edo bai, ikustea pelikula, eta horregotea. Hori da niretzat ja sari moduko bat. Animazioaren inguruan, euskal animazioaren inguruan lasai aritzeko uste dut, gaur Maria Romero Laspiurrekin bezala Seizebenerekin beste egun batean kafe hartu beharko dugula bigarren kafean, gaur hemen zinemaldian zentratuta, epaimaikide figura horrengan genuen alako interesa, gaur ez, bihar jakingo dugu, zuzendari berriak sail horretan irabazlean orden, eta orduan hasiko gara pentsatzen Goiuri, atzo, esan zuen hontan edo hartan igarri genio, baina uste dut ez, gauzak... Hemen sekretupean, dena sekretupean. Uste dut, Almodobarren protagonista bezala, bere ideia garbi zituela gaur izebenek ona etorri denean. Izeben oinederra mila esker gaur guretzat tarte hartzeagatik, bisi izan baldin bada ere, eta esandako hartuko dugu tartetxoa, euskal animazioaren inguruan eta lan honen inguruan ere lasaiago aritzeko. Maria Romero Laspiru zuere agurtu hartzaitugu, aste honetan tartetxo hartuko dugu bai ala bai zinemaldiaren lukekin amaitzeko, eta lasaiago egoteko. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuei. Eta Goiuri ez eiza arandi, bagoaz, azken minutu honetan, plazerra, zinemaldi antzear hemen aritzea, ikusi ditugu, dozena luze edo ia bidozena pelikula aste hauetan, ekoizpen mordoa, euskal ekoizpenari bereziki erreparatu diogu. Azpimarrere jarri dugu, euskal zineak, euskarazko zineak duen abezia horretan, eta horren inguruko hausnarketa ugari ere bildu ditugu, bai ekoizle, bai zuzendari, eta baita aktoren eskutik, baina uste dut, hausnarketa hau lasaiago egiteko ere denbora beharko dugula etorkizunean, eta denbora hori ere hartuko dugula bigarren kafean orain, bagoaz informazioaren txanda, naiz irratian, eta gu bagoaz, trasterio guztiak endu, eta gu Tolosako laborategira, astelenean, goizeko 10:05, antzi izango horrelako. Lehenengo groxera.
Gozaltzera? Bai. Entzuleok eskerrik asko, eta datorren astelehenera arte ondo izan, eta oraindik pelikularen bat ikusteko baldin baduzu behintzat, gozatu zinea eta gozatu zinemaldia. Ondo izan, agur! Keep calm and bigarren kafea.